Arratsaldeon guztioi, zer modu zarete? Beti ez da erraza izaten, baina esaten da bizitza jarrera kontua ere badela. Beraz, gora astelena, gora astelenaren balioak, eta gora herri gora. Lehendabiziko orduan horixe hartuko dugulako hizpide. Euskara, auzolana, bertakotasuna eta nekazariekiko bidezko harremana. Herrigoraren lau balio nagusiek identifikatzaile berria dute eta xehetasun guztiak azalduko dizkizuegu. Eta Irati filma ere horrelakoxea da. Euskaraduna eta bertakoa izugarrizko arrakasta izaten ari da zinemageletan. Eta gaur, protagonistetako bat izango dugu gurekin. Luxa, Biba, Elena, Uriz, Biba! Gurekin gaurko gonbidatu nagusia, badakizue hori aurrera xego izango dela, baina lehenik eta behin, bertso batekin hasi behar dugu. Astelena iritsi da ta horrekin batera, bagoaz herriz herri gora eta bera, bertako gaien bila ahoan euskera, ongi etorri denok Biba zuekera. Ongi etorri, eta hementxe gurekin guraldira arte, Biba gu, eta Biba zuek! Herrigoraren balioak zabalduz. Ostegunean hasiko da aurtengo Herrigoraren udaberriko kanpaina, baina berritasun handi batekin datoz. Identifikatzaile berria eta horretarako azalpen guztiak emateko gure gaurko lehendabiziko gonbidatua gurekin dugu Herrigorako kidea, Xanti Quiroga. Kaixo, Xanti. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Xanti, sarreran aipatu dugu Herrigora zigiluak lau balio markatzen dituela, bertakotasuna, euskara, auzolana eta nekazariekiko bidezko harreman egokia. Ongi azaldu dugu? Bikain. Bai? Zergatik berme zigilu edo identifikatzaile berri hau? Bada, orain arte egin dugu lan bat urtetan, 10 urtetan, eta beste urrats bat gehiago eman nahi genuela. Eta horretako ikusi dugu aukera polita zela, daukagun indarguneak jendeari erakustea beste urrats bat gehiago eman izateko. Bada modu batzuek egiten duzuen lanari ikusgarritasuna ere fisikoki emateko? Bai, hori da helburu importante bat ere, ez? Orain arte hori guztia egiten ari ginela, baina ez genuen hori sintetizatu modu zehatz batean, eta, identifikatzailearen bidez hori posible da, berme bat, azken batean, modu grafikoa. Autoevaluazio bat ere jarri duzuen martxan? Bai. Zer da autoevaluazio hori? Ikustea egiten ari garen hori guztia egia dela, demostratzeko modu bat, ez? Eta modu horretan posible da argi geratzea, edo nork konfiantza irabaztea, berme izatea bai ekoizleen aldetik eta bai kontsumitzaileen aldetik, ez? Guztiek demostratu aldugu, guztia izaten ari guztia hasiera batetik Herrigora egiten ari dena, egia dela. Eta praktikan nola gauzatzen da autoevaluazio hori? Daukagu alde batetik galdetegi importante bat, galdera pilo batekin, eta urtero ekoizleek betetzen dute. Esango nuke, biloizten dela erabat gure aurrean egiten duen guztia azaltzen. Nori erosi, ze baldintzetan, ze preziotan, nola dago osatuta enpresa, nola dagoela euskarari dagokionez, normalizazio plan bat badaukatela, hori guztia agertzen da dokumentuan. Eta ekoizleek ere baloratzen dute, mahai baten bidez, eta egia bada, aurrera eta daukate identifikatzailea jartzeko aukera. Beraz, ekoizleek elkar ebaluatzen dute? Bai. Hori oso interesgarria da, ezta? Bai, hasiera batean nahi ginen pentsatzen kanpoko zertifikatzaile bat, edo zerbait, adituek esan ziguten hori ez da detosla bat Herrigoraren balioekin. Eta politagoa zela partaideak izatea. Herrigoraren ekoizleak partaidea dira, eta beraiek ezagutzen dira oso ongi, eta norberak besteena ere, eta beak bestenak, baloratzen du,
eta modu horretan ikusten da esaten arian hori guztia. Zenbat ekoizleri edo zenbat nekazari buruz ari gara? Une honetan 23 ekoizle dira eta nekazariak asko. Zaila da esatea zehazki, baina egundikan gora seguro bai. Errepasatu ditzagun balioak banaka-banaka, bakoitzak zehazki zer esan nahi duen, lehenik eta behin bertakotasuna nongoa zehazki? Bada hiruki geografiko bat. Nolabait Nafarroan jarrita izango zela Bienatik Zangozara eta Garesetik Korteseko puntaraino, ez? Hiruki horretako dira gure produktu guztiak. Produktuan da agertzen den elementu nagusia, hain zuria badira, piperra badira, horiek guztiak han ekoiztuak izan behar dira. Eta transformatuak ere bai. Bigarren balioa, euskara. Errigora sortu zenetik, esate baterako, Nafarroa erdialde eta hegoaldeko euskararen ze ekimenetan jarri du bere indarra errigorak? Kasu honetan, identifikantzaileek esaten du, ekoiztetxe horrek baduela martzan euskara normalizatzeko plan bat. Ari gara emunekin lantzen eta egiten da diagnostiko bat. Diagnostiko horretatik, pentsa zein eremuan ari gara egiten, ez? Zonalde, ez euskaldun egiten den guk, modu positiboan ager eremuan deitzen dugun horretan, eta orduan ebaluatzen da, nola dagoen ekoiztetxe horrek, nun ze gabezia dituen eta egiten dira proposamenak. Eta horrekin osatzen da plan bat, garatzen ari dena. Gurekin ari diren 23 ekoizlek badukaten martxan lan hori. Bertakotasuna aipatu dugu, euskara ere bai, eta auzolana? Bai, hori da, errigoraren beste elementu importante bat, filosofiarekin han martxan dagoena, ez? Eta ekoizleak ez dira hornitzaileak, dira ekimen honen partaideak, komunitate horren partaideak. Eta horiek ekarpen asko egiten dutela ez bakarri produktuekin. Igual ezaguna da Abilitaseko auzoaren erraldoia. Horretaz gain beste auzolanak ere egiten dituzte, kutxak osatzeko orduan, hitzaldiak, dastaketak, hori guztia ekoizleak ere egiten dute. Eta auzolan horietara gainera, errigorakoak bakarrik ez, Euskal Herri osoko jendea biltzen da ez da? Bai, hori da, Abilitaseko hor egiten dugu, kooperatiban egiten dugu, igual ezagunena den auzolana, eta han Euskal Herria osoki, bai Ipar Euskal Herritik, hegoaldetik, mendebaldetik eta toki guztietatik etortzen da jendea, eta guztion artean osatzen ditugu han ikusten diren kutxa horiek guztiak. Kaxa horiek, gero berriz Euskal Herri osora zabaltzen diren kaxa horiek, ezta? Hori da, eta auzolana izango zen kutxak osatzeko, hemen ikusten den bezala, baina gero kutxa horiek guztiak Euskal Herriko herri guztietara eta auzo guztietara joan behar dira. Orduan, handago auzolan erraldoia. Azken balioa ere aipatuko dugu, eta hori da nekazariekiko bidezko harremana. Bai, askotan kate batean, nolabait, sistema arruntetan ikusten dugu nola estutzen direla azkenean ahulena, eta hori normalean nekazaria da. Gure kasuan aldrebes egiten da. Nekazaria jartzen du prezioa, ezin da bitartekaritzarik ere erdian, ezin bestean zuzenean errigorari pasatzen zaio, eta bidezko harremana badela justu hori prezio horretatik, ez? Guk, kanpaina honetan, eskaintzen dugu Euskal Herriko herri eta auzo guztietan, ekoizlek sortzen duten prezioan. Eta ekoizleek ere adostu dute nekazariekin bidezko prezio bat. Horregatik esaten dugu, zuzeneko harremana eta bidezko harremana bat dagoela horretan, balio horretan. Lau balio aipatu ditugu, baina etorkizunan gehiago etor litezke? Bai, eta hori da gure asmoa. Nun baitetik hasi behar ginela, bagen eraman urteak horrela lantzen, eta une honetan lortu izan dugu, gugu nahiko genuke, langileen baldintzak, emakumekiko beste errespeturen batxotan lan nahiko feminizatua delako, eta jasangarritasuna, momentuz handikan hasi gara, baina bizirik dagoen ekimena da. Eta ostegun honetan, martxoaren 9an, abiatuko da aurtengo udaberriko kanpaina, ezta? Beraz, adi egon beharko dugu denok. Bai, eskutik eskuraren kanpaina berehala hasiko da, ostegun honetan bertan, eta ja, hasi gara kartela jartzen, eta dena prestatzen, bai. Zer ikusiko dugu kanpaina honetan, zer eskuratu ahal izango dugu? Kanpaina honetan, hasiera batean egiten genuen bi zatitan, olioa batetik eta kontserba bestetik, oinak elkarrekin egiten dugu, orduan dago olioa 4 barietatetan, konbentzional eta ekologikoa, daudela kontserbak, daudela pasta, daudela lekaleak, bai lehorrak eta bai poteetan, eta urten lehenengo aldiz daudela frutu lehorrak. Eta udaberrian eta udazkenean egiten dira planak? Bai, bi kanpaina ezberdin. Hori da, zein da bien arteko desberdintasuna zehazki? Honetan, bereziki elikadura burujabetza lantzen ari gara, ez? Kopuru handia da, eta ideia da, urte osoan pertsona batek, familia batek konsumitzen duena, oain metatzea biltegian urte osoan joatea hor konsumitzen, ez? Udazkeneko kanpaina elkartasun kanpaina da. Honetan osatzen dugu kutxa itxiak, badagoela bat ekologikoa, beste bat konbentzionala eta beste bat berezia izan daitekena, eta kutxa horietan
behin lortuta kopururi prestatzea, 125, prezio osoaren 125, zuzentzen da Euskara sustatzeko, bai erabilera eta bai ezagutza. Eta hori da, nolabait bat elkartasuna, bestea Euskararen aldeko bat izan diteken, bestea gehiago elikadura burujabetza. Ea lortzen dugun, bestera batean konsumitzea, modu horretan posle izango delako bestera batean kudeatzea lurra eta bestera batean lan egitea. Lehen prezioak ere aipatu ditugu, eta hitz egin ezagun konkretuki, esate baterako 5 litroko olio botila ze preziotan egongo da? Varietatea aldatzen da, orduan ekologikoa beti bizia garestiagoa da, badaukagu hori, 40 eurotik gora, 44 daukagu ekologikoa, 37 alako sorta berezi bat, bi ekologiko varietate ezberdinak dauzkaguna, eta gero merkeena gaur egun aurten oso gusta txikia egon dela, ona baina txikia, eta hori 30 eurotan dagoela 5 litroko bidoia. Ahora indik ez da publiko egin, ez da? Ostegunean. Ostegunean. Hemen ikusten ari gara segundutxo batez. Esklubizita betean, bai. Gehiago ikusiko ditugu orduan. Esate baterako 12 orburu pote ze preziotan? Hori ere, konbentzionala eta ekologikoan. Konbentzionala 69 eurotan uste dagoela, eta ekologikoa 84. Hori da, 69 ikusten dugu. Horixe da, eta 80. Bai, hori dira, produktu oso bereziak. Soberan igual ezagunak ez dira gainontzeko euskal lurraldeetan, ez? Hor buruak dalore bat, azken batean, ez? Justu hemendik gutxira hasiko da sortzen, eta bai, hor burua. Hau laizter izango dute ikusgai, jendek beraien interneten eta leku guztietan, baina esan bezala, produktu hauek erosiz, bertako nekazariei ere indarra ematen diegu, eta euskarari ere bai, esate baterako iaz, ze kopuru bildu zen, edo zema saldu zen? Kanpaina honetan, olioak izan ziren 152.000 litro. Osa, ja, kantitate importante, joan da, hunditzen, iaz, guzera nuen olioarekiko, zegoen, nalako egoera berezi bat, eta kontserbak izango ziren, 200.000 poto eta pakete inguru. Osa, ja, gero eta gehiago izan dela. Eta udazkeneko kanpainan, izan ziren 13.000 kutsa. Ia ipatzen ari garen, 3 kutsen artean 13.000. Badakigu beraz, kalkulatu daiteke euskararen zatzen bat diru banatu zen? Iaz 200.000 euro banatu egin ziren. Euskararen alde? Euskararen alde, bai. Eta 10 urtetan zenbat diru jaso den? Hori, gutxi gora, ez dira urtero kantitate berdinak izan. Adibidez, urterik onena guretzako izan zen pandemiaren urtean. Eta horren elkartasuna oso markatua geratu zen, eta kasuan 16.000 kutsa banatu egin dituen, ez? Osotara, iaia 2 milioi eta 800.000 pasatxo euro banatu ditugula. Beti ere kutsa bakutsak 125 bilatzen delako udazkeneko kanpaina. Orduan, gogoraraziko diogu jendeari ostegunetik aurrera nun topatu ditzakeen produktu hauek eta nola erosi dezaken? Bai, igual gaur egun modurik errazena badela webgunean sartzea, errigora.eusen sartu, eta agertzen da zerrenda luze bat. Zerrendotan, nolabait etxetik hurbilen dagoen tokian eskatu aldela, eta aprilaren erdialdetik, maiatza depende herrialden, herrialde esaldi banaketa egiten, helduko dira produktuak, ez? Gero ere, elkarte, sindikatuak, eskolak, ikastolak, euskaltegiak, horiek ere partaidea dira kanpaina horretan, eta ara joan da, edo askotan ja ezagutzen ditugu, nortzo diren mugitzen dutenak herri bakoitzean, eta orduan horien gana joan, eskatu, eta hori, handik logistikarako erabiltzen dugu aste santuko aste horiek, eta apilaren maiatzen egonen dira ja gure etxeetan. Guazen orain Gasteiza Asier Maia dugulakoan. Asier, arratsaldeon, zuk baduzu ohiturarik Errigorako produktuak erosteko? Bai, urtero ez, baina tarteka bai erosan ditugu, eta beste batzutan erostera joandakoan agortuak. Hori ere gertatzen da, ez baldin bazara bixi, baldin bazabiltza bixi, arriskua dago hori ezer gabe geratzeko, oseak hor badago erronka bat eta da nahidunak, nire esperientzia zeitzeiten den nahidunak, alik eta azkarren egin eskaera, bestela, bai, hilabete osoko kanpaina izatea, baina hilabete amaier arte itxaroten duenak, segurunik ez du lertuko kanpainan, ez? Eta bai, batzuk gehienak, Xantik esan duen moduan, askotan ikastolan bitartez, ez? Umeak izan ditugu Gasteizkoik Armentik ikastolan, eta haien bitartez zabaltzen da eskaintza eta eskaera, ez? Eta bat ere gabonetarako kanpaina, ez? Udazkeneko kanpaina horretan ere, beti da, ez? Familia elkartzeko unea, eta orduan hor beti barazkiak eta bestelakoak eskuratzeko bidea dago.
Beraz bai. Gainera oso politia da, ne ustez, beste ohiko militantzia diru eskuraketa saiesten degula, ez? Esan nahi dut, ikastoren alde, euskararen alde, deno dauzkagu armairuak beteta kamisetaz eta bestelakoaz, ez? Eta orduan nik uste herrigoran bitartez, eta beste modu bat da sustatzeko euskararen aldeko dirua lortzeko, eta gainera, kalitatezko produktuekin, eta, elikagai sendoak, eta onak dienak jakin da, ez? Beraz, ideia iruditzen zait bikaina. Azken batean, euskara zabaltzeko bide bat da, eta euskaratik eta euskarara bueltatzen den dirua. Asier Maia, berehala izango gara berriz ere zurekin, baina orain beste lagun bat ere agurtu behar dugu. Ibon du izena. Ibonek 1985ean sortu zen Aristu upategian dihardu lanean, eta duela 4 urtetik herrigoraren parte dira beraiek ere. Elkarlan honi esker gainontzeko ekoizleenganak gerturatu ahal izan du. Gurekin da Ibon Ollo. Eixo, Ibon. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ibon, esan dugu badirela 4 urte dagoeneko herrigoraren parte zaretela. Bai, hori izan, 4. bai hori da. Herrigorak aurrera egiten eta entzunagoak izaten lagundu dizue? Bai, hori da garrantzitsuena, bai, eskerrik asko. Eta gainontzeko ekoizleekin zer nolako elkarlana duzu, Ba oso ona, batzuekin ja erlazioa genuen, herriaren ondoan beste herriko ekoizleak edo horrela, baina eta beste batzuekin erlazio berriak eta erlazio oso onak, eta oso produktibitateak eta oso ongi bai. Euskara ere bada, herrigoraren ardatza. Zuek Aristun, Euskara nola duzue edo egiten duzue? Bai, ni naiz euskaldun bakarra, baina nire gurasoek ere saiatzen dira, nire ama euskaltegian dago eta dena, eta bai, baukagu ja dena ere euskaraz eta gazteleraz, etiketetan, eta dena, eta bai, pilar bat da eta oso garrantzitsua guretzako bai. Eta orokorrean agerreko zonaldean nola dago euskararen egoera? Ba, herrigorak oso asko lagundu du arlo horretan. Nire herrian ere, gutxiaka gutxinaka ere normalitzatu da asko, jende asko dago ikastolanta dena, eta, gutxiaka gutxinaka dena hobetzen ez. Pasaden urteko datu batzuen arabera, 1.715.000 euroko ekarpena egin zaie euskarari eta ekoizlei 9 urtetan, horrek nola sentiarazten zaituzu nekazari moduan? Jo, oso pozik ez, eta uste dut pixka gehiago dela, 1.800.000, baina oso ongi eta oso pozik ez, hori konsientzia eta hori kantitatearen handiak hitz egitea, azkenean pixka bat azutatzen zaigu, baina oso ongi. Ezuki beste ekoizleekin eta tarteka hitz egingo duzu, eta agian izango dira batzuk, euskararen mundutik hain gertu ez daudenak, baina ez dakit urtez urte sumatzen dituzu gerturatzen edo konbentzitzen nolabait esan da? Bai, jendeak galdetzen du, zer den herrigora, eta nire lagunen artean eta nire adineko jenden artean ere, asko hitz egiten da gauza hauetaz, eta gero auzolanetan parte hartuz, eta gero saskiak eta olio eta lekak erosiz. Azkenan, gutxiaka gutxinak ere jende gazteare sartua dago hor, eta hori oso garrantzitsua da guretzat ere. Eta kontsumitzaileak herrigorako produktu bat eskatzen duenean, zer jasotzen du? Produktu bizi bat guretzako, eta nire kasuan ere produktu oso bizi bat ez. Guretzako oso importantea da artisau produktuak, ekologiko produktuak, eta bertako produktua. Hori da 3 baseak, orduan, horrekin uste dut deskripzioa oso onak eman dudala ez. Ibon, zu 1985ean, Aristu upategia sortu zenean oso txikia zinen, baina bertara asko joaten omen zinen, ez da? Bai, azkenan upategi familiarrak, azkenan hasierak ere denbora gehiago egon bat zara upategian eta horrela, eta orduan ni ere hortik handengoan. Orduan eta nire lehenengo gauza bat dira hor upategian eta mahastietan. Eta zer zuten edo zer dute mahastiek eta agroekologiak zuri hainbeste gustatzeko? Azkenean pixka bat naturalekin kontaktua, ez? Naturalen kontaktua eta erlazio hori, pixka poetikoa soatzen du, baina horrela da. Eta gehiago ezagutzen dugun artean, azkenean produktu hobeagoak, produktu
esentzia gehiagorekin, eta hori, guretzako, hori. Gauza oso garrantzitsu bat, baino ere gure etikarekin eta gure filosofekin, hori, horregoten dela, eta oso pozik, bai. Ilargi egutegia jarraitzen omen duzu ezuek? Bai. Zer da hori, edo nola da hori? Azkenean pixka bat ez da gauza berria, hau da gure biraitonak eta horrela egiten zuten gauzak, pestizidak, herbizidak ez dudenean, azkenean pixka bat naturari begiratu behar zaio, ez? Eta hori egin. Orduan pixka bat gure ardoak ere bizi asko dute, orduan bizia dugunok ilargiarekin ere erlazioa dugu. Orduan pixka bat arlo horretik, ez? Ilargi beteak daudenean, gauza asko ez ditugu egiten, ez ardoen mugimenduak, ez ekimaketa mahastietan, gauza horiek, ez? Pixka bat. Xanti, ardoak kanpaina honetan zehazki ez dira saltzen, ez? Ez, udazkeneko kanpaina. Udazkeneko kanpaina. Baina, esate baterako Ibon bezalako gazte nekazariak egotea Herrigora bezalako proiektu batean garrantzitsua izango da. Bai, eta justu ardoan munduan gertatu da. 3 etxeetan gaur egun semeak daude. Bai. Osea, ikusten, Lezaunen ez da horiek egitea, baina beste 3tan Badagoia bere... Bai, eta eman da erreleboa, eta ez dakize puntu baino Herrigorak lana lagundu duen hori lortzeko, baina da erreitate bat, bai. Herrigorak lagundu du zerbaitetan? Bai, bai. Eta ez bakarrik ekonomian, horregatik. Hori atal oso garrantzitsua da, baina ere, Aristuren proiektua eta nire proiektua zabaltzea, eta Euskal Herri guztian gu berrietan, edo 13.000 edo 16.000 hartartean etxetara Aristuko botia bat egigatzea, guretzako dirua baino asko garrantzitsua da hori. Azkenean bizitza hau komplikatua baino oso polita, eta azkenean hori bada, ez dakit nola, amaiera polita bat, azkenean. Zuek, baduzu aukera tarteka kontsumitzaileekin harremana izateko, edo iristen zaizuen mezurik, edo... Bai, nire kasuan, azkenean, jende asko etortzen da gero produktuaren bila, ez? Herrigorako kanpainan dagoen, zuek zarete, bai, hementxe gaude, eta hori bai, kasu horretan bai. Eta uste dut Santi ere izango duela horretan. Zuek ere baduzu harremana? Bai, eske normalen ikusten dira bezeroak bezala, ez? Eta gure kasuan dira oso konsumitzaile kontzienteak. Badakite zer dagoa Herrigoren atzetik, zertarako egiten den kanpaina, eta txikimendu oso handia dago. Oso ohikoa da, lehenago konsumitzailea zena, gero bilakatzea enbajadorea. Hastea beste tokietan ere, inkluso banaketagune antolatzen. Ibon, hemen jartzen dit, ardo laranja. Omen dela zuen produktu berriena, zer da hori? Bai, ardo mota guztiak ja eginak ditugu, ardo beltzak, gorriak, zuriak eta apardunak. Eta orain, hasi gara ardo laranjekin. Eta ez da laranjak dituztalako, bada ardo zuri bat bere azalekin hartzidura egin duena. Ingelesez skin contact deitzen diote. Eta azkenan, orain arte ardo zuriak beti prentsaia eta egiten ziotan, eta bakarrik zuku hartzitzen zen, ez? Eta, pixka bat, kentzen zieten pixka bat esentzia, ez, ere, eta azkenan azaletan badago oberena, azkenan hori, eta kentzen hori, eta ardo berri oso berezia, eta baina, orain momentuan oso top daude gauza berri hauekin, eta bai. Jarraituko dugu Herrigorari buruz eta zigiluari buruz hizketan, horretarako beste lagun bati ere esango diogu sartzeko, kontseiluak babesa eman diolako Herrigorak sortu duen identifikatzaile berriari, Herrigoraren balioen berme zigilu horri. Honek duen garrantziaz hitz egingo digu gure azken gonbidatua gurekin da Idurre Eskisabel. Kaixo Idurre. Arratsaldeon. Kaixo. Eseri lasai. Idurre, ze garrantzia du kontseiluarentzat identifikatzaile honek? Egia esan izugarria eta oso eskergarria gainera. Esango nuke ez kontseiluarentzat bakarrik, baizik eta
nolabait euskaltzale senti daiteken edonorentzat edo euskararen biziberritze prozesuan sinisten duen edonorentzat, ezta? Errigoran ikuste eta hasieratik daukala, ez? Gu guztiontzat garrantzi ikaragarri bat, batetik nolabait euskararentzako, ez? Itzultzen delako lehen aipatu den diru hori eta bai ezagutzarako, bai erabilerarako. Badago beste faktore bat, ez gaudena bat ere ohituta, eta da produktuak erosten ditugunean euskaraz jasotzea, ez? Horren berri, hau da etiketajean ikustea, eta nik uste dut hasieratik hori ere oso eskergarria izan dela. Euskaldun askok gure hizkuntza eskubideak jasota ikusi ditugula kontsumitzaile izan garenean. Eta azken honek badakar jauzi bat, esango nuke miresgarria ere badena neurri batean, ez? Hain zuzen ere, ekoizle horiei guztiei eskatzea euskararen normalizazio planak indarrean jartzea, batetik eskatzea, eta bestetik hainbeste ekoizlek, ez? Euskarak inolako onespen ofizialik ez duen tokian, ez? Inolako ezagutzarik, ez ezagun aztu nolabait Nafarroako zona no baskofona horretatik ari direla, euskara paperik gabea den eremu horretatik, ez da? Eta ofizialtasuna badaukan eremuan ere hainbeste kostatzen den gune batzuetara iristea, esan nahi dut arlo sozioekonomikoaren garrantziaz hainbestetan hitz egiten dugu, ez da? Nolabait erabileraren sustapenerako eskolatik jasotako ezagutza horrek gerola munduan txertatzeak daukan garrantziaz, eta uste dut adibide ikaragarri bat dela gu guztiontzako. Eta gainera esango nuke, beldurra galtzeko bide bat ere izan beharko lukeela, ezta? Ze, hain zuzen ere, euskara ofiziala den eremuan, askotan alako planak eskatzerakoan eta araugintzara eramaterakoan sekulako bertigoa sortzen da, ezta? Urrundu egingo gaitu edo ez dira onartuko, eta ez, beti erreparo horrekin, ezta? Esango nuke, Errigora badela adibide bat, gauzak ondo azalduta eta ongi eginda, erresistentzia horiek ere ez direla hain erresistentzia erakusten diguna. Bai, Errigorak Nafarroa hegoaldeko elikagaiak Euskal Herrira zabaltzen ditu, Euskal Herri osora, eta esan bezala euskaratik euskararako, eta esan duzu bezala euskaraz. Hori da, bai. Eta nik uste dut, egia da, eta ez noa gezurrik esatera, gure etxean Errigoraren hartzaile gara duela 10 urtetik, baina egia da azken boladan, lan kontuengatik eta haiekin harreman gehiago izateko aukera izan dudala, hau da, lehen aipatzen zituzten, indizeak eta pixka prozesu guztia nola den hurbilagotik ezagutzekoa, eta esango nuke badugula zerikasi haundia esperientzia horretatik guztitik, eta batez ere euskararen ikuspegitik, euskalgintzaren ikuspegitik. Eta iruditzen zaizu, hango ez den euskal komunitateak ezagutzen duela eta baloratzen duela Errigorak euskararen alde egiten duen guztia? Esango nuke badoala pixkanaka ezagutzen, esan nahi dut. Kanpainek eurek daukaten arrakasta bada ezagutza baten, eta esango nuke aintzatespen gero eta handiago baten seinale baita ere. Egia da, oraintxe esan dudana, nik ere ezagutzen nuen, baina batzutan pixka bate sakontzeak elementu berri asko dakarzkigula, ezta? Orduan, uste dut, badagoela ezagutza bat, Errigora zer den, ze produktu onak, gainera erosteaz harago ekarpen bat egiten duenaren sentipen ederre hori ere ematen dio jendeari, baina ni gonbidatuko nuke jendea, kaso webgunean sartu eta prezioez aparte eta produktu eskaintzaz aparte, egiten den lan hori guztiak zer den gehiago arakatzera, oso interesgarria data. Xanti, euskarak bizirauten du, baina ekoizle txikiek ere bai, zuke entzun izan duzu ekoizle txikiren batek aurrera egin duela Errigorari esker? Bai, eta igual badago adibidea nahiko polita guretzat oso importantea zelako, topatzen ez genuelako lekaleak. Nafarroko erdialdean eta hegoaldean tradizio handia dago, garbantzuak eta dilistak egotena, eta desagertzen ari dira.
Eta sortu da, nekazarien artean azialdeko elkarte bat, 15 bat nekazaria daudena horretan, eta iaz, lehenengo aldiz hartu genituen Lehorrean. Bueno, pues oso arrakastatxo estatu zen, eta gehiago behar ditugula. Osa, piper ekologikoak, iaz, Gasteizko Lagunak ez duen bezala, kanpainan amaitu ziren, eta urten jende gehiago gara joan izan dugu, eta orduan, nekazari gehiago, ekoizle gehiago, bai, posi gaude aldo horretan eragiten ari garelako sektorean. Bai. Idurri, orduan egia da zu ere bazarela Errigoraren kontsumitzailea? Bai, egia da, eta gainera, batetik, oraingo kanpainari dagokiola, laizter hasiko da, gure Hendaiako Laguntaldean, ez ni hemen esaten ari naizelako, baina datek ala ekarriko dutelako, alako galdera bat, ez? Nolabait, erosteko ohitura berri bat ekarri digulako, ez? Ez dakit, zenbat, nik nahi ditut 6 kilo arroz eta 12koa da, ez, sorta. Orduan, partekatuko dugu, edo erosiko ditugu 6-ren artean, ez? Halako kalkuluak egiten ditugu Lagun taldean, eta bai, badaukagu ohitura hori, eta hortaz aparte, nik uste dut 10 urte daramatza dela nik neuk oliorik erosi gabe, oda nik neuk ordaindu gabe gurasoen oparia izan delako azken urtetan aizparentzako eta biontzako urteko olioa erosten digute, Errigoraren bidez. Beraz, tradizioak ere sortu ditu pixkanaka. Ibon eta Xanti, jarri guzue kontsumitzaile gisa erronka bat, aurten zer da lortu nahi duzuena, Ibon agian zuen ikasita? Erronka kontsumitzaileekin. Bai, zer da aurten Errigorak lortu nahi duena, esate baterako, kanpaina honekin? Hori ez, identifikatzailea eta balioak nabarmentzea, ez? Gauza da, produktua eta beste gauza da, zer etortzen den atzetikan, ez? Produktu hori Errigorara ailegatzeko. Eta beste atal oso garrantzua da hori Errigorantzako eta ekoizlentzako. Orduan, identifikatzailea izango genuke, ez? Dela erronka eta finkatzea ja, oraindik aurrera hori da. Ibone jarri du kualitatea, nola baita zateko, ni jarriko kantitatea. Iaz 10.000 familiaren gana iritsi ginen. Hori bataz beste, 30.000, 40.000 lagun inguru izan daitezkela, ez? Orduan hori, 3 milioi gara Euskal Herritarrok, ez? Orduan, 100 batetik gora gaude. Baina oraindik badago jende askok ez dakiena Errigora zer den. Hoien gana iritsi behar dugu, eta horretarako identifikatzailea berme bada. Eta ze ekimen polita Euskara bultzatzeko Idurri horrelako gehiago behar dira, ezta? Etorriko balira, ongi etorriak, ezta? Egia da, nolabait, eurek esaten dute indize hoiek ez, Errigora jazten dutela, ez, balio batzu ez. Baina esango nuke, Errigorak Euskara ere jazten duela balio batzuekin, ezta? Orduan, bai, ongi etorriak. Asier Maia, zure gana goaz berriz ere, zer iruditzen zaizu Errigorak sortu duen identifikatzaile berria? Ez dut errepikatuko bereik esan dutena, baina bai nabarmendu nahiko nuke, nabarmendu nahi dut berez, uste Xantik aipatu duen, ez? Badira ekoizlentzako diru duina. Eta hori da oso importantea, ez da netzako bigarren mailako kontua, ez? Euskararena badaukagu, eta badakigu nora doan diru hori, edo irabazi horietako gehienak, baina horrek ere bermatzen du, eta ez da nola nahiko gauza, ekoizleek behar dutela, daukatela behar duten dirua. Hau da, bizitza duina ere horren atzean badago, ez? Guztio bakigu zenbatean erosten zaien nekazari askori bere urteko uzta, zenbat lan eta ze etekin gutxi eta subentzioak ez balira atzean seguruenik galera handiak izango liatekenak, ez? Orduan, iruditzen zait, bizitza duinaren alde, Euskaldunok ere badia sufritzen dutenak ekoizpen horiengatik ez dutela jasotzen behar dutena, eta ne ustez horrek ematen dio balia handia, ez da bakarrik erosi, Euskaren alde erosi, hori ere horren atzean dagoena da, bizitza duinak bermatzen ari garela, eta nekazaritza beharrezkoa dugu. Euskal Herrian badakigu zer hori, toki askotan ere, hemen behar dugu ere, jendea badago horratzean, eta horrek bizitza duina izan dezatela oso importante iruditzen zait. Asier Maia, eskerrik asko gaur ere gurekin izatearren, eta aste onona pasatu ezazula, eta Xanti Ibon eta Idurre mila esker gurekin izatearren, azalpen guztiak xeeki ematearren, eta badakigu martxoaren 9-tik aurrera,
eskuragai izango dugula horko panfleto guzti hori eta prezioak begiratuko ditugula eta gauza gehiago ere bai. Eskerrik asko, mila esker benetan. Zuei. Eta beste data batzuk, martxoaren 3 eta 7 artean gure ahotsak jaialdia ari da ospatzen Victoria Eugenia antzokian Gontzal Dorronsorok ekarriko digu horren berri. Aurten gure ahotsak ekimenaren 5. edizioa izango da, 5. edizioa izaten ari da, ostiraletik asteartera arte, hainbat emakumek, hainbat kontzertu emango dituztelako Victoria Eugenian. Hemen, eta gu, bertara etorri gara. Ester, aurtengo gure ahotsak ekimena desberdina izango da, edo izaten ari da. Hoi da, bai, lehengo urtean hausnarketa txiki bat egin genuen eta esan genuen guazen formatua aldatzea, ze dakizuen bezala 2019an jaio zen jaialdi hau, berez planteatuta zeon egun bakar bateako eta 4 emakume desberdinak aritzen zian hemen oholtza gainean, eta lehen urtean esan genuen guazen hau pixka eta honditzea edo beste formatu bat sortzea, eta azkenian gaur egun ikusten dugun gure ahotsak hori da 5 egun, 5 emakume eta 5 kontzertu, eta 5. edizioa, bai. Ester, ekimen hau helburu zehatz batekin egin da. Bai, gure asmoa, gure helburua da, gure lurraldeko emakume musikarien proiektuak erakustea, musika, energia, eta oain arte euki ditugu 2019tik Izar eukideu Aina Legardon, Txika Koyote eta Niño Tornado, Lina Setien, Sara Zozaia, Olatz Salvador, eta orain gontan beste 5 emakume oso potentea gaineze bai. Hori da, aurreko aste honetan, Natalia Lakuntza, Olatz Salvador, hainbat emakume aritu dira, eta oraindik gaur eta bihar beste 2 artista etorriko dira, biharko kasuan talde bat. Hoi da, bai, ostiralean euki genuen Natalia Lakuntza, Iruñakoa, bere proiektua, bere azken diska eta diska bakarra aurkezteko. Larun batian euki genuen Olatz Salvador, eukizitun gonbidapen Pila, Inautelo Orrieta, Izaro, eta atzo, La Bienkeria izan genuen Bizkaitarra, bere azkeneko diska aurkezten, eta Kriston Ambientia sortu zen. Gaur falta zaigu Maite Larburu, ongo dela hemen behian, klub aretoan, eta bihar azken kontzertua izango deu Neomakeko emakumeekin. Sarreraren bat geratzen da? Gaurko gutxi gelditzen dira, eta bilarko gutxi. Egia esan da uste eta gortuta kasi dagoela, baina bai hangoiko parte hortan zeo zer geldituko da bai, seguro. Ikusentzulei esango diegu erosteko lehenbailen, bestela gortengo dira. Etorri hau behin bakarrian gertatzen da, hemen eta gure ahotsa jaialdian, hasi que animatu zaitezte. Badakit horrenik goiz dela, Ester, baina hurrengo urterako zerbait pentsatu duzue? Funtzionatzen baldin badu zergatik ez dugu aldatuko. Ni pentsatzen mantendu dugula eta martxa honetan, igual inberko dugu ez dakit, luzatu o bikoiztu, eguna ez dakit, baina bai. Formatua mantendu dugu nik uste bai. Gu bertan izango gara hurrengo hortan bai. Primeran, bai, por supuesto, gonbidatuta zaudete. Mila esker bikote eta gonbidapena jasota eta badakizue hortxe informazio guztia. Eta orain hemen dugu gure lagun bat, Bidal Salcedo, arratsaldeon. Arratsaldeon Maialen, bai, arratsaldeon entzule guzti eta. Bidal, ikusten duzu nola Xabiri eman diogun dauen medikamenturik eta onena atsedena. Duda barik, Claro, zego garrantzie, ez ba? Egun bakutxean, beti izatea horri, batez be. Bai, ekintzak eta egin jarduera danetarakoak, baina gero atsedena eta loa. Hor dago, egunero. Bai, eta ez dakit ikusten duzun hemen ze zirko daukagun. Bai. Hemen puxikak eta bai dugu, baina lehenik eta behin Bidal pistak eman behar ditugu. Antzerako egin duzu zerrolako, Bai, inoiz bete egin genuen. Bai, egin duen. Pista begiratu zintuko izango dizan, horreteko zer horri infinita eskegitez bat, esango dugu mitoak, hori da lehen pista, mitoak. Lehenengo pista izango da mitoa. Orduen mitoa, edo egiz etedan, horreko baten dozku beti, zaten dugune gure osasun, ero gaixotasun ingurura. Bigarrena zein izango da? Izango dugune da diabetesa. Oin hilebetero, hitz egin duen, bebai, ez ba? Bai, hitz egin duen diabetesari buruz. Hori da. Beraz, mitoak diabetesa. Eta gero joango gara, esaten dana batez be, beste haurdunaldia.
eta ordunaldia, mitoak, diabetesa eta ordunaldia. Horiek dira gaurko 3 pista. Nor eraten duzkonek, Maialen, ordendoko gune da, argi joatun gara beti, olako osagai zentrala. Eta zer dugu, emakumea. Batez beha proposazetarako, aste honetako, bikaina, horretarako. Eta zerri buruzari gara orduan? Ba, ingo dugu, ordunaldia eta diabetesa. Ordunaldia eta diabetesa. Hori da gaurko gaia, eta hemen ditugun puxiketan bidal, mitoak egongo dira. Hori. Mitoak edo egiak. Edo egiak, horregait ingo dugune, mitoa direnak edo ez direnak egiak ingo dugune da, Pumba. Iztatu da, hala, apurtu. Beti ere azalpenak eman da. Hori da, begiratu, dukagune da gauze bat. Bakarri jenteak ari egiteko, hemen izango di, egoera bi. Eta egoera zen izango da. Alde batetik, zelan deukagu zen, gure diabetesa duten emakumeak, eta beste aldetik, ikusiko dugu, beste egoera bigarren izango da, ordun dauden emakumeak. Orduen zertarako ikusteko diabetes alde batetik doala, eta beste alde batetik joango da, ordunaldia. Ados? Ba, puxikak lertuko ditugu, baina lehenik eta behin bideo bat ere badugu. Oso ondo. Eta Gonzalo Ronsoro prestatu dugu. Aitor, diabetesa ordunaldian ere agertu daiteke? Bai, diabetese ordunaldian agertu alda, eta horregatik gaur egun ordunaldian egiten da beti froga bat ikusteko edo jakiteko agertu da ala ez. Beraiek emakumeek sintomak ekiten dituzte edo hori arau bat da? Normalien ez da beukiten sintomarik, eta horregatik egin behar da froga bat ikusteko edo jakiteko. Eta erditu ondoren diabetesak hor jarraitu dezake? Bai, eta horregatik da oso importantea ikustea diabetise desagertu dala, edo espada desagertu jakitea gero kontrol bat ipintzeko. Eta horregatik da oso importantea umea jaiota gero, gutxi gora bera, 2 hilabete geroago egitea froga bat ikusteko diabetes hori desagertu dan ala ez. Beraz, hor jarraitu dezake amaren kasuan, baina umeak ez du diabetesik izango. Ez, umeak ez. Umea normalien ez dute eukiten, jaio berri bat ez du eukiten diabetes. Ordunaldiko diabetes normal batek eukiten dauen tratamendu berdina izaten du? Bueno, berdina ez, batzuk adibidez, oso importantea da erregimena, horregatik lehenengo tratamentoa esate baterako da erregim bat egitea. Oso importantea da ere, gero atzamarrean azukerea, glukosa begiratzea, ikusteko kontrol aproposa ero kontrol egokia daukagula, eta ez pasan lortuko kontrol egokia ero behar den kontrola orduen ipini behar dire botikak. Normalien ordunaldietan pastillak edo pirulak ez dire jartzen, eta tratamiento bakarra da insulinia. Ba, hortxe informazio gehigarria, eta orain hasi behar dugu puxikak lertzen. Bidal. Oso ondo. Banaka joango gara, eta hemendik hasiko naiz. Bale, lehenengote hasiko gara. Lehen da biziko irakurrikot, eta zuk esan lertu behar den edo ez. Hemen jartzen du, ordunaldian diabetesa oso arraroa da. Egia ala gezurra, Bidal. Claro, horrekaz esaten dugu. Gutxitan ikusten badugu, ala askotan. Orduen, argi dagona da gauze bat. Ikusten diela gutxitan, entzun dugun bezala, izango dire, 100 ordunaldi, dauzen emakume guztiek hartuta, 100 izango dira, 6 eta 9 tarte horretan izango dira. Orduen, horrek esatea nahi duena da, gauze bat bakarri Maialen. Gutxitan dalez, orduen egia dala, ez dala gauze berezi bet eta holango gertatzen dana momentu guztietan. Hor itxiko dugu, egin izelako. Jaitxe egingo dugu, bai? Orduen, hor itxiko dugu. Bigarrena, Bidal, ea zer dion. Edarto. Ondorio larriak izan ditzake. Egia ala gezurra? Begiratu, pentsatu behar dugune da berdin, momentu honetan ere. Deukagu zor gure diabetesa, esan dugune aurdun dauen emakumea, diabetesa deko berarekin, da orduen pentsatu behar dugune, da ez dala gertzen sintomak eta aurdun momentu horretan, joaten dira pizkanaka, hiletan agertzen. Orduen, horrek esaten nahi duzune da oso argita garbi horretaro ipiniko dauen, azelako oso
ez larria, dala oso harina eromakala. Zagitizten du harina eromakala. Zebere sintomak izango dira beti, umea batez ere, joaten danean, hor, jaio horretik, joaten da haunditzen, joaten da pisu hartzen, eta emango duena da batez be, erditzerakoan, arazoak, amari, eta sarriten posible da cesaria ere hor sortzea. Baina, berak ez dau besterik inondik eta inora arazorik. Bidal, ondorio larriak izan ditzake, bomba. Zer ingo dugu, Maialen? Orduan ingo dugune da, argita garbi izan dozune, hau kenduko dugu hemendik. Hor daukagu, jazta, ez dut zer egin, ez ba? Urrengoa, Bidal. Oso ongi, hor daukagu. Ea ba, urrengoak dio, Bidal. Ezin da bularra eman, egia ala gezurra? Ba, begiratu horbe, argi daukagu geuse bat. Ikusita, beste garrantzirik ez dala izan, sortzen da, erditzea emakumeak, emoten dauenean bere bizitza kaleratu umeari, pentsatu behar dugune da, ez bakarri posible dala. Gainera, oso guztiz gomendagarria. Gomendagarria. Umeari emotia bularra izango litzateke horrelako medizinarik hoberenetakoa. Beraz ez du edoskitzea kaltetzen. Ez, kaltu ez. Badakizu zer egin behar duzu. Bai, ez bakarrik kaltetu, ez kaltetu. Iten dauena da gainera mesede, hobekuntza bakarrik, besterik ez, Maialen. Orduen, beste mito bat. Hor daukagu, bigarrena. Oso ongi. Urrengoa, Bidal. Haze sustoa. Sustorik ez horregatik. Ez da sendatzen. Ba, begiratu. Egia ala gezurra. Begitu, pentsatu bedagune da, hori dala gezurra. Normalean diabetesa esaten dune da beti, mota batekoa edo bikoa, kronikotasuna dala. Baina hau berezi edalez, sortzen dana beti haurdunaldian, zer ikusi edukate hor aldaketa hormonalak eta horrik aldaketa hormonalak joango da pizkanaka desagertu egiten dira bebai. Orduen argi dagona ez dala egia. Orduan zer ingo dugu? Pumba. Bai? Venga, ba, beste bat. Baina lasai, Bai, lasai. Zer da ezer gertatzen, hau da, holako zista da, txiki bat, beti, jazta, besterik, zagata baino. Oso ongi, urrengoa, Bidal. Bale. Diabetesa duten emakumeen haurdunaldiak beti dira arriskutsuak, baina kasu honetan esango dugu, ez da haurdunaldiaren ondorioz sortzen den diabetesa, baizik eta diabetesa duten emakumeen haurdunaldiak. Zer ikusten dugu, haurdun gelditu orduko, diabetesa dagola emakumea berarekin. Diabetesa hor dago. Orduen ukingo du tratamentu. Bai, pirularo pastillak, diabetesa mota bikoa bada, eta bai, diabetesa batekoa bada, insulina. Orduen horrek beti arriskutsua izango da hori haurdunaldia. Hori ez dugu inondik eta inora hori, bueno, dudan ifini. Ez dugu gezurrik izan horrela da. Argi dagona da, horrela dala hori. Eta orduen horrekin jarraitu behar dugu dinamika horretan. Eta azkena, edo noiz geratu daitezke haurdun diabetesa duten emakumeak? Bai, hori be egia da. Egia da. Osea, haurdun egotea ez deko arazorik pertsona horrek, emakume horrek zetarako haurdun gelditzeko. Baina? Zer daukagu? Ostean baina, esan duzune Maialen, daukagune da beti planifikatzea dala hoberena. Zein bat eta normalean horrek emakumeak ikusten dan bere kontrol metabolikoa hoberena dala, zer dauko horrek? Ez bakarri mesede berarentzat. Baite dezelako mesedean horentzat? Aurrarentzat. Aurrarentzat. Ze horri ikusten dugune da, ez diela gertatuko horrelako arazoak. Beti izan dugune, arazoak diabetesena zeintzuk izango dira. Emakume diabetikoak beti dekoz arazo bi, oso larriak. Batez be, alde batetik, beti posible dala errezago olako abortuak, eta ez bakarrik, eta malformazioak ere. Orduen horregetik garrantzizkoa zaindu eta planifikatu. Bera jaitsiko dugu hau, ez dugu lertuko, eta goazen gure lekuetara. Bidal Salcedo, eskerrik asko. Ba ez horregatik. Oso garbi benitu da. Bai, eskerdatorren astera arte. Bostenaz, urrungo astera arte, bai. Eta horrein gure gonbidatuari, kaixo, esateko momentua iritsi da, Irati pelikularekin zinema aretoetan maitemindu gaituen aktore itzela da. Elena Uriz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Elena, datorren asteburuan banatzen dira Oskarrak, Oskarretara izendatua izateko moduko pelikula da Irati? Bueno, nik ez egiten besterako deni, baina oso pelikula polita dela hori bai. Gustatuko litzaizuke? Oskar, izatea, ez dakit. Ni oso kontent nago egindakoarekin eta horrekin konformatzen naiz. Merezimendu handia egin ditu arlo askotan, eta polita izango zen
ere goia batzuk jasotzea, ez du jaso, baina meritoak hor daude. Bueno, eta arrakasta ere sekulako aria izaten jendearen aldetik behintzat. Bai, sinestu behar badu niri kontatzen diatena, bueno, arrakastatxoa da, bai. Oso. Guretzat ohore handia da luxa gurekin izatea, Elena Uriz berehala zuekin, ez galdu, irakiten. Arratsaldeon berriz ere bueltan gara eta esan dizuegu Irati pelikulari buruz hitz egin behar dugula, baina hemen dugu gure ondoan Mikel Elizegi. Mikel, arratsaldeon. Arratsaldeon, Maialen, bakarrik, no gaur? Gero Jon Garate dator. Bale, ya está, ya pozik, no. Jolasteko prest, ezta? Bai, ni beti, bakizu, bai, ez da problemik. Bueno, esan dizaiogun gure gonbidatuari sartzeko, aktore handia da eta aktore ofizioari maitasun mugagabea dio emakume honek. Biba, Elena Uriz. Hau, pare. Elena. Gaixo, Maialen. Ongi, eta zeu sartu. Arratsaldeon, Elena. Arratsaldeon, Mikel. Oso ondo, eta zuri. Ongi, zu bintzak pozik zaude. Bai. Parrakin horrela sartu zea, eutxi horreri. Bai. Eta irriparrez oroitzen duzu, Elena, lehenengo aldiz Irati pelikula ikusi zenuen momentua, zu luxa zara, bertako amona. Nola gogoratzen duzu lehendabiziko egunura? Urdurin nengoen. Ni eszena batzuk ikusian dituen, zarauzera joan nintzen egun batean moldaketa batzuk egiteko, grabaketa berriak egiteko, soinu aldetik, eta orduan irudi batzuk ikusian dituen, baina pelikula osoa ikusi gabe. Orduan irrikitan nengoen, nola atera, nola. Eta, bueno, oso pozik geratu nintzen. Eta gainera ikusi nuen, zitxasen izan zen, eta zenolako harrera polita eman zioten, ze arrakastea izan zuen, jendea zenbat hitz egiten zuen horretaz, eta, bueno, pozik. Halere, esaten nuen berri ikusi behar dut, gehiago gozatzeko horrekin. Eta ikusi duzu berriz, Elena? Bai, ikusi nuen gero Donosti, eta orain Iruñan ere. Beraz, 3 aldiz ikusi duzu dagoeneko? Eta logarren bat ikusiko dut ere. Bai. Orduan esan dezakegu Paul Urquijok lan ona egin duela. Oso ona. Nik esako nuke Paul Urquijo persona handia dela. Eta, bueno, bere eskuetatik ateratzen dena, bere bihotzetik ateratzen da, eta seguro ona dela. Aizu, Elena, eta zeure buruan nola ikusten duzu? Zu 3 txandatan ikusi duzu ja, eta zer, ongi ikusten zara? Pues, begira, bai. Bai, oso ongi, alaxe, berdo. Igual beste 4-5 aldiz ikusi eta igual esan duzu, Ez dakit. Cuidado. Nahiko kritika naiz nire buruarekin, baina nik uste paper honetan ondo nagoela. Bai. Zergatik esan behar du beste. Papera gaina zura sorginana da. Ez da sorgina. Bale, cuidao. Ja, askotan esaten dute sorgina, pues ez. Ez da sorgina. Ba, ni naiz Mari ere aspaldiko hoien tartekari bat edo sinesmen hoie mantentzen saiatzen den persona. Aintzinako emakume jakintxu bat, zarela esan dezakegu? Hori bai. Adibidez. Hori bai. Eta batez ere hori aspaldiko sinesmenak edo defendatzen duen persona bat. Beste alde batetik badago persona, oso keskatua dagoen persona, porque berak ikusten du nola kristautasun alde batetik edo mundu musulman beste aldetik etortzen diren eta topaketa horretan aspaldiko sinesmenak igual galtzen ari direla. Eta hori da ni mantendu nahi dudana. Sorgina ez. Sorgina ez. Elena, esan duzuzuk dagoeneko 3 aldiz ikusi duzula, baina ez zara bakarra izan ze datuak emango izkizut. Asteburu honetako lehiatila datuak oraindik ez ditugu, ez dira argitaratu, baina aurreko asteburuan Irati ikustera 40.000 lagun, baino gehiago joan ziren, beraz kalkulatu ezakegu dagoeneko 50.000 izan daitezkela, bada zerbait, ez da, 50.000 lagun? Bai, bada asko. Ni bakarrik esango dizuen nire inguruan, Iruña, Nafarren eta hori, zenolako espektatiba sortu izan dire. Karo, hor propaganda asko egiten du. Eta pelikula honek izan du. Eta hori ez da beti ona izaten, ez da? Niretzat, beldurra. Hori da. Beldurra. Nik ez den nuen askotan, nire izan diate, zoaz, pelikula hori ikustera oso ona da.
ara joan eta, bueno, pues, hainona ez iruditu. Espektatiba kristona, eta gero, cuidao. Nire inguruko lagun eta familiako eta esaten nien, bueno, ez da kriston pelikula, ez pensa. Horrela. Por si acaso, ez da Elena, oso ongi. Oso ongi, por si acaso. Erki. Bueno, baina erantzuna oso ona izaten ari da, beste datu bat emango izugu, Lehiatilen rankinen Irati 5. pelikularik ikusiena izan da, Spielbergen azken pelikularen aurretik, esatu baterako. Bueno, pues posten ez asko benetan, merezi du. Gainera oso kritika ona jasotzen ari da. Bai, oroar bai. Bai. Agian hurrengoan ikusiko dugu Elena Spielbergekin, cuidao. Baso egon zera zuzendari oso narekin. Paul Urquijo, Montxo Armendari, eta huedenakin egin duzula. Bi horiek, bai. Eta igual, Steven Spielberg ikusten duzu zeure burua hor. Ez zerrarik ez, Elena, bai emakumea. Nor daki? Egon naiz Wes Andersonekin ere. Bai, ira. Eta, gehiago dut Montxo Armendari, eta Paul Urquijo. Zu nahiago ez da? Hortxe. Bueno, aritu gara hitz egiten Luxari buruz, baina konta iguzu nolako esperientzia izan da Luxa izatearena? Jo, eske, ni maite mindu nintzen persona horrekin. Nintzen zeran hain polita. Eske, baditu balore asko, eta adibidez edurne iratirekiko duen jarrera, amonaren papera. Amona ez bada ere, nola zaintzen duen, nola mitatzen duen, eta hori oso ondo. Eta gero, ze indarra duen personai horrek defendatzeko bere baloreak. Horrekin maite mindu nintzen. Bueno, eta indar hori zuk ere ematen diozu, pertsonak ere ematen dio. Bai, mala hostia daukat. Elena, nola oroitzen duzu papera eskuratu zenuela jakin zenuen momentu hori? Nola izan zen? Niretzat oso importante. Ni joan nintzenean eta kastin eta lehenengo irakurrita egin nuenean, etxetik eramaten nuen ikasia. Baina gero, egiterakoan esaten nuen kagoen, ez dut ondo egin. Geratu nintzen un poco, ez dakit, ez nengoen oso konten nire buruarekin. Baina konturatu nintzen berehala, bai Paul geratu zela konten. Eta horrek niri eman zidan segurtasun handia, zan nuen, bueno, fidatzen badan erekin, ni langilea naiz aurrera eramango dut hau. Eta deitu egin zizuten? Bai, urrengo egunean uste dut esan ziatela. Urrengo egunean esan zizuten? Bai. Azkarra bakizuten, Gero esan zian Paulek garbi ikusi zuela. Ni zalantza eta bera garbiago. Ezu paperak eta memorizatzeko eta burua hona lakazu. Ni oso txarra naiz horretan. Baina zuk bai. Tururu. Hori hona da. Horrek zer esan eguna, do txarra, do tururu. Normala, baina lan handia egiten duen persona. Bai. Nire usten zait ikestea. Bai. Zuge irakasle izan duzea gaina. Ja, baina beti deni gustatu zait, eta berdin zait, gai bat, edo beste, ikestea gusten zait. Baina papera baten diatenean, aleginak egiten ditut hori memorizatzeko. Nik ez dut horrelako memoria prodigiosarik ez. Lana bai, eta askotan grabatzen dut, ikasi behar dudana, eta gero egongo naiz albondigak egiten kaskoekin, eta entzuten, bai. Bueno, ba, lana da. Goza ezagun pixkat gehiago Iratirekin, oraindik ere zinema aretoetan duzu, eta joan zaitezte ikustera ez duzuela Luxa ezagutzen? Ba, hau da Irati. Aitak egin beharra bete du, ointarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du Ibartion izaiteko. Neko gazte ezin dateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Luxa. Haren gatik zenbaitek oraino dituzte sinesten, elemene paganoak. Bada aitzulo sakon bat oianaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizun ere hilo basoak, Iratik. Norbaitek azken atxeman.
zien izena eta ezen oiz berriz aipa. Guau, irati, Esan diot, Elena, nire goen ikanen ez joan ikuste. Jongo nahiz, Elena barkatu, baino joango nahiz, zula zagingon. Zuk ikusi atzu maiala? Bai, nik ikusia dut. Eta Elena, esaten ari zinez ze jende jatorra, ez da? Hori ere garrantzitsua da lana egiteko orduan. Bueno, izan da, ni parte hartu dan pelikuletan, oberena giroldetikan. Bai. Ze jende jatorra. Ez que inorezen joaten orde guai. Estupendo. Estupendo, jende estupenda, baina normaltasun handiz eta gero bihotzeko jendea, eske Paulotik hasi, Eneko, edo Inigo, edo beste Inigo Aranbarri, edo Edurne. Denek nahi zuten lana polita eta ona izan zedin, ezta? Gaina lehen egon naiz berarekin maialen hitz egiten, eta esan diot, bera izarra hundiekin ere gontzarela, Scarlett Johansson, Tom Hanks, Matt Damon. Esan diot, haiek nerekin. Bai, haiek nerekin, baina esaten du, haiek beste, ez dira hauek bezala, ezta? Beste hundikeri bat edo dakatela, ez? Bai, amerikanoek ezakiz ezin izten duten, dirua dutelako, kategoriak egite dute, eta, bueno, eske bazen oso fuerte, Igual garen ondoan egon Tom Hanksekin, eta ezin berari begira. Ze gauzak. Baitu. Bueno, Elena, zu zinemara modu oso bitxian sartu zinen, zinema munduan, nola izan zen? Bueno, 1984an zu jaio gabe zinenean. Hene izan nintzen Tasioren ama. Tasioren ama zinen zu. Baina nola eskuratu zenuen papera? Bizitza karambola asko egiten dituelako. Montxo Armendarizen koñato batek lan egiten zuen nire anai batekin. Eta orduan egunen batean komentatu zuen. Nire koñatoa badago desesperatua, probatu dituela 50 ezakizen bat emakume, Tasioren amaren babera egiteko. Eta nire anaia eta bizilaguna, esan zuen, joan dadila gure etxera, hor nire maztea, nire aizpa, nire arreba, eta ez dakit nor gehiago, adin urtakoa. Joan ziren, eta ni lanetik etorria, neke egina, eta esan ziaten, egin nahi nuen paper bat, esan nien, usted tontos. Hori zen lehenengo aldia, esan zuen? Hori lehenengo aldia. Eta, bueno, froga batzuk, eta, bueno, esan zuten hitzoiek, da, el perfil. Da, entzun nuen lehenengo aldia izan zen. Da, eta orduan, nik ezak izigurrak guztokoa zituzten, eta da. Eta orduan froga bat egin ziaten, konbentzitu nahi izan zuten parte hartzeko, esan nien ezetz, lehenengo batean, gero itzuli ziren, eta azkena esan nuen baiez. Zuk esan zenun ezetz, barkatu Elena, bai? Eta zerratikoa? Lan egitaren nintzen, 3 seme nituen. Ja, etzen un denborarik. Hombre. Eta azkenean parte hartu zenuen, gainera Euskal Zinemaren ikurretako badaptazio nola gogoratzen duzu. Hori da zoragarria. Begira hori iruditan ikusten ari gara. Hori atzazu. Jesus Maria eta Jose. Hori gaztea, Elena. Hori nahi ni. Gero, 1984an. 84. Hori nahi ni, bai. Gauela mar. Zenbat denbora irudi hauek ikusi gabe, Elena? Pues ez pensa inbeste erako deni, porque bigarren katean, ematen dute bai. Ia urtero ematen dute. Hori zema txandatan ikusi duzu pelikula, hau? Hori? 7, 8. Gio. Bai. Ba, eske merezidoen pelikula da. Bai, gainera, zure lehen pelikula izan zen, baina Montxo Armendarizena ere, bai? Bai. Hori bitartean bazituen bideo bat, korto batzuk eginak. Nekazarien guruan eta mundu horretan aritua. Eta gero ja lehenengo pelikula luzea hori izan zen, bai. Eta bai, arrakastan dira, denbora gabeko edo, ez dakit nola esango nuke, atemporal. Bai, atemporal. Edo zen momentutan ikusteko moduko. Eta geroztik etzara gelditu lanean, Elena? Bueno, gero jarraitu nuen irakaslea izaten, jubilatu arte. Eta gero itzuli zinen berriz ere zinemara. Bueno, gero ezin nintzen abesten abezbatza batean. Atarrabia abezbatza. Hori da, oso abezbatza. Ona. Bueno, lagunen arteko abezbatza. Oini jarraitzen duzu abezbatzan? Bai. Eutxorreri ez utzi, Elena.
Bueno, eta orduan, abesbatzen bazegoen tipo bat, antzerkia egiten zuena, eta momentu horretan egin behar zuten bodas de sangre, Lorcarena, eta esan zian, Elena, no harías un papelito en bodas de sangre? Pues igual, probatu nuen, eta sartu nintzen, El Bardo izeneko taldean, Atarrabien ere, eta hor jarraitzen dut. Hor jarraitzen duzu. Bai, eta talde horretan, bazegoen, taldekide bat, jarri zuela casting agencia bat Iruñan, Casting del Reino, eta orduan, bere base de datos horretan. Zuek sartu zineten. Eta horretik, Geratu gabe, batekin eta bestearekin, eta Elena, sukaldean zer moldatzen zara, baina probatzen? Jaten zer moldatzen zara? Apetito hona, bai. Gaur ere agian zerbait jango dugu. Ze suerte izan. Mikel Elizegi. Bai, ze suerte izan dugu. Gure txokoak egin dugu. Zenean egite zan dio, nik ere gauza, kriston suerte izan duzu gaur niemen tokatzea. Zer afortunatu sentitzen daiz, bai. Gure txokoak saioa. Eta gaur honetan nahiko berezia da. Lehenengo aldia da, norbaitek neri deitzen didala laguntza behar zuelako. Bai, Bai, Aitor, Errusta, tabernakoa, Oriokoa. Orduntxe momentu eta noain dela gutxi ireki du, eta berak nahizun nire laguntza. Pintxo berezi bat atera nahizun asteburun, berarekin joan nintzen kalea, eta berak ere esan zidan. Mesedez, pintxo ekarri platora, ea ze iritzia dakaten hauek. Ordu nire dut zuek probatzea, eta Aitorri ere esango digu, ea gustatzen zaizuen bai ala. Etorri, Elena. Etorri, bai ala. Ze suertea dakazue. Ongi bazkaldu duzu gaur, Elena. Ederki. Baina, Mikel, esan egia, hau da benetako hango pintxoa? Hau da, benetako atretzoko pintxoa. Baina da, berdina. Aitorrek, Errustako Aitorrek, izena jarri zion, haupa horio. Haupa horio. Neretan ikungo bagina bezala. Hoxe. Eta zergatik haupa horio, berak erabiltzen dituen produktu guztiak horiokoan dira. Atuna. Arrautza, antxoa, bokeroia, dena oriokoa. Gustatuko leitzaidak zuek probatzea. Bakitu gia haundixan mara dela, probatu ezan. Bona dena ez dugu behar. Probatu. Ez dakit nondik anaziro kendu gizatitxo bat, eta nahi dut zuen iritzia Aitorreri esatea. Ez da horrexi hau jaten, Esan nion berari lan handia izango dula bere zerbiletakin. Zerbiletakin lan asko. Zu probatu, bale? Oso. Momentuz, arrautza hona do. Arrautza hona do, oso. Zukia probatu zu. Horrein atuna. Vale. Oso goxua da. Ordo, nik, zein da gure kamara? A ber, nire dut Maialen kamarari zuk esate Aitorreri, ea gustatzen zaizun, bai. Gustatu zaizu? Oso goxua. Bai? Bai, arrakasta izango du? Bai, pentsatzen dut Oriokoa are hobea egongo dela, baina oso goxoa dago. Oso goxoa do, kendo hemengo bigoti jo, hortxe, oso. Ez dago dazorik. Zu guainik jarraitzen duzu, eta hori asko, hori seinale hona da. Bai, ez dut dena jan behar. Ez duzu dena jan behar, klasai. Eta orain, Maialen, zure kamara da, zein da, Luis, hori izango da gure kamara, bai. Esan Aitorreri, ea zer iruditzen zaizun. Aitor, oso pintxo gozo egin duzu. Bez? Oso ongi, bez? Aitor, ikusi alde. Oroitzen jaiz, Orion Jesukriston arrakasta izan duen zure pintxokin, haupa Orio pintxorekin, Errusta taberna martxan dago, enteatu naiz larunbatan ere Kriston arrakasta izan zenuela, eta hemen ere bai. Eta orain ikusi gure reportaia, benetan izugarria da. Bale. Bai. Ikusi. Egunon, Aitor! Artista! Zer boz! Hori suerte izan duduk, Errusta taberna ireki, eta Mikel Elizegi hemen, irekin itzein nahi dit. Etorriko izanea? Etorri izona? Aitor, oain dela zemat ireki duk taberna, no zemat egun? Ba, oain dela azte bete, Azte bete. Aizu, Aitor, zemotako taberna Errusta, nolako taberna izan? Ba, nire egiten ez datiak pixkat adina askutako jendia. Guizien iriki, amaiketerretan, poteatu. Eta gero gauean, ba... People won Ibiza. Pari. Enteatu naiz, pintxo izarra bat atera nahi duzu? Bai, eta hortarako ire laguntza berdeiat. Nahi jakin jendian iritzia zein izangoan. Egaro, azte urut dakarren lehenua, gaur karren lematu medio probatzen. Oidek. Ba, sabemos si funciona o no funciona. Hore pentsatu bardiu gero ze izena, bai? Pintxuak izenekoik, haupa Orio. Prestatuko dio pintxua? Bai, pasa. Guazen artista. Atuna,
Hori jokatuna. Hori jokatuna. Antxoak bertakok bai. Bertakok bai. Antxo ditu salazu jireindakok. Begira. Eta beste hau ditu pinagretan. Lehenik eta behin goiun naek. Bai. Atu pusketa bat hartu. Gero jarriko zeukenaek. Hemen, arrautza. Arrautza. Eta, oain, antxo bat ingo zio. Bai. Hortxe. Beste aldea jarriko jau. Eta, gero, botako zio. Txurrusta da bat. Claro, hauan sartzeko ez du gerraxa. Orio. Aupa Orio. Kauela, oso nazioka. Bai. Iklen esan diak, ea Orioko jendek edo zeiritzia. Zeiritzia. Prestatuko jo? Bai, prestatuko. Venga, hasi prestatzen, venga, ba. Ez da txarra lanean ari zarela kantatzearen, niri asko gustatzen zeak. Boga, boga, marinela, marinela. Bueno, Aitor, begira, normalein hause jartzen dit, Baina gaurren da biziko jendearen iritzia jaso, eta gero ikusiko diu jarriko dugun bai ala ez. Vale, Guazen artista. Venga. Aupa Orio pintxoa, mekabuera ma. Kaixo. Agur, gero arte, aio. Denak ezagutzen jo, Aitor, exitazo. Abe, egunon. Egunon. Ondo altzeate. Aitor ezagutuko duzu, No. Oain dela gutxi ireki du taberna, pintxo hau larun batan aterako da primizian esklusiba. Jendearen iritzia jakin nahi du. Izena, Aupa Orio. Olga, la pescatera que más mola. Ez dut gehiagin rimatzen, baina ongi do. Txaula, pintxoa probatu. Venga, no me hagas el feo, Pintxo freskoa, dena Oriokoa. Pintxoa probatu erdu. Oso zaila da pintxo jatea. Zerbietan diru asko gastatuko, Aitor. Gainakin, hola iez, baina ez duk ezer esaten. Dena bertako produktu dela, Oriokoa. Zartu. Zatzak. Hola. Baleko izango, balekoa, aprobau. Ogia. Ogia, mio. Bale, gustatzen zaizu. Aitor, bi, Aupa Orio. Erotik amarrera? El 11. Amaika! Aitor, brother! Amaika, baldu hortu dugu. Aupa Orio. Behatzi tarde. Nola? Behatzi tarde. Hauan bai, behatzi tarde. Zazpi. Zazpi tarde da oso ongi. Kalitatearen bermea. Gustatzen zaigu kantatzea Orio, ze izaten da? Saltzen. Oso no. Txakursiki baten karamelua. Oso no. Está muy bien. Hornegin hori jo necesito. Esaten dut konfiterua. Agur guapísima. Cuadrilla. Eskerrik asko, Aio. Txaola, kontuz, ongi poliki jan. Vale. Aio, gero arte. Aio. Ikiarri egin dira. Ikiarri egin dira. Ikiarri, platera dutza, peleki jaukari gatu zegoen. Itxia ona, denak ona. Horrek zer esan edo Aitor, a triunfar. Gure rustak lortu dula gure kalitatezko seioa. Eman eurra eta sei horrela, Makina izan. Eskerrik asko tortatik, Eutxorreri. Boga, boga, marinela, marinela. Erra pintxoa, Aitor, errusta. Zoriona, kriston pintxo egin duta. Eta hemendik benetan deialdi bat edo zeinek Euskal Herriko tabernan bat, gozotegi bat, jatetxe bat, nahi baldin badu ni joatea laguntzea, joango naiz. Bi bazuekera deitu edo WhatsAppera eta ni joango naiz. Eta listo, dagoeneko amarrek edo deitu omen dute. Seguro, Mikel. seguro. Seguro baiet. Seguro nago. Seguro baiet. Eskerrik asko, Mikel. Ez horregatik. Elena, zu gertuagotik ezagutzen saiatu nahi dugu, eta horretarako honena izango da, zu gertu-gertutik ezagutzen zaituen jendearekin hitz egitea. Prestaude? Ni bai. Zu prestaude? Bai. Arratsaldeon, Mikel Iñigo eta Anai Gambra. Arratsaldeon, familia, zer modu? Arratsaldeon. Bueno, sorpresa, nire semeak. Zure semeak alde. Nire iru semeak. Zure iru semeak. Mikel Iñigo eta Anai, zuen ama da. Hemen dugun Elena horiz. Nor da zuentzat, Elena? Zer da zuentzat, Elena? Hazen aldera, Bai. A ber, nork ere. Bai, hori da, pues gure ama. Zuen ama horrek. Gure irakaslea ere. Txintxoak aldira guet. Elena, bai, oso, cuidao. Elena, badute zure antzik? Hola, pertsonalitatean? Ez daki, supozitzen dut bai ez, izango dutela. Bai, alaiak dira, eta ni ere. Langilea dira ni ere. Osona.
Bai, zintzoak, politak. Dena ona. No, benetan. Dena ona. Bueno, Mikel eta Inigo. Sorpresa, me encanta. Mikel eta Inigo, izugarrizko sorpresa eman diegu amari. Zuek biak lorezainak zarete, eta nahi, zu lurrak zirkoan zabiltza, eta utxun txalaparta taldean ere, bazabiltza. Bueno, denak artistak, baina lehen esan digu Helenak, ez da? Norbait behintzat pelikulan ateratzen dela txalaparta jotzen? Nora ateratzen da? Bai, hori azaltzen gara, kirikok eta jotzen azaltzen gara, eta, bueno, plazerra handia izan zen alde batetik pelikulan azaltzea, eta bestetik ere, amarekin parte hartzea pelikula berdinean, hori eta zineman ikustea dena batera, ama onduan nuela, eta zoragarria izan zen, esperientzia oso polita, eta, bueno, txalaparta edo kasu honetan kirikok eta hori filmean azaltzea, bada kriston, bueno, berri ona polita. Mikel, kameren aurrean oso urduri jartzen omen zara, baina gaur amagatik egin omen duzu esfortzua, merezi du amagatik esfortzori egiteak, ez da? Bai, ez, gainera pozi zoriontsu deitu gintuztenean edo ziratenean esan nien, urduri jarriko ginela, kagando blando, baina, bueno, genekila guztiontzat, iruan egiontzat izango zela enplumada moduko bat, baina ama kristona eskertuko zuela, talaituko zela, postuko zela, orduan hori gustora indugu. Inigo, zuen amak nola ikasten ditu testuak, zelen esan digu, berak lan egin behar izaten duela, badu olako metodo konkreturik? Nik uste irakurri ordu asko sartzen ditu. Badoka bere ikasketa gela, bere gela ikasketa gela dela, eta hori biltzen da, entzuten ez bada irakurtzen, baina erabatean. Ez dauka deskantzurik. Helena, zure semeak esan digute oso euskaltzalea zarela, eta batez ere, beste euskalkietako pertsonaiak egitea tokatzen zaizunan oso serio hartzen duzula euskalkia ongi menperatzearena. Bai, baina hori izan da gehien kostatu zaidana. Pentsazu, adibidez iratin, saiatu dira ematen iparraldeko kutsu hori, eta atxe asperatuak, eta horiekin nik borroka bizia izan dute. Ez da erraxa, Helena, ez da erraxa. Bihotza, ez? Holakoa. Eta aurreko pelikulan ere akelarren, beti tokatu zait ikasi, itxegitea. Baina nire inguruan edo, ez dakit hemen, baina nire inguruan gutxi erabiltzen da. Oso gutxi. Oso gutxi, eta orduan izan da fuerte, erronka bat. Eta aurrera atera du. Aiza, grazia nire semeak. Irukote, esan diguzue, zinemetara oso gustora joaten zaretela ama ikustera, baina ja antzerkira edo abesbatzaren kontzertuetara joateak urduriago jartzen zaituztela zergatik? Hori gehien bat bada, anai txalapartan eta eskenatokitan muitzen, hori abila da eta bauka olako erraztasuna. Baina lorazaina garen normalean landarekin ibiltzen gara pertsonekin baino gehiago, eta orduan hori. Ja ikustea olako gauza bat, horren beste jenderen aurrean, akatzen bat euki dezakela. Inoiz ez dugu akatsik egiten ikusi, beti bere antzerkitik edo abesbatzatik atera gara arro eta oso pozik, baina hori beti geratzen zaigu momentu hori aber kenolakage, aber ez diren zurian geratzen edo aber ez duen huts egiten. Bai, anai, urduri joten zarete, baina gero amak beti ederki egiten omen du, ezta? Bai, nik behintzat ikusten dut, eta beti osongi defendatu ditu paperak, bakarka eta taldeka ere, hori abesbatza kontutan ere. Orduan, niretzat beti plazerra da, ama eszenatokian ikustea, eta, diozuna, nerviak bai, baina, hori da zuzeneko mankizun baten ezaugarria, ez? Zineman ez du akatsik egingo, ze horretarako egin dute eszena bat behin eta berriro errepikatu, baina antzerkia bizirik dagoen zerbait da, eta orduan, edozen momentutan gerta daiteke edo zer gauza, eta gertatzen dira, baina, bentsat gertatu badira, nik uste dut ongi moldatu dituela, eta nik bentsat ez dut gogoratzen olako akats edo hankasartzerik.
Irukote, mila esker sorpresa ematen laguntzearren. Elena, amaitzeko zerbait esan nahi dezu zure semei? Potxolos. Potxolos. Bai, potxolos dikera, bai. Eskerrik asko, potxolos. Sorpresa handia izan da, ezta? Oso handia. Nuen espero ni por el forro. Inigo Mikel eta Anai, mila esker beretan gurekin izatearren, eta zuen hau pixka gehiago ezagutzen laguntzearren. Ongi izan. Agur, agur. Jatorrak dituzun zenak. Oso jatorra dira benetan, Hiruak oso desberdinak dira, baina bakoitza oso potxolo. Suertean nire esan du ni familiari. Bai? Edo beraiek zurekin ere? Bueno, balitek ere, bueno. Familia. Deren batek egiten badugu. Eta horren gauza bat esan behar nuen. Hori da propaganda hutsa, Jarraitzen dut antzerkia egiten. Bai. Eta ostiral honetan egongo naiz Orkoien izeneko herri batean, Presas izeneko obra bat egiten. Presas, Franco garaiko, emakumenezkoentzako kartzela. Bueno, esan da gelditu da hori ere. Elena, propaganda egin da gelditu da. Bai, eski oso obra ona da. Bueno, Elena, eta orain jolas egin behar dugu. Prestadez? Jolas egin behar dugu. Zirzar, Jon Garate! Arratsaldeon! Zemo gaudete danok? Jon Garate. Hemen gaude prest, Elena, bai. Gaur, etxate asko etorri, 3 zaudete, eta nik 2 taldetan banatu behar zaituztet bai edo bai. Beraz, bat, libre gatuko, bakarrik. Baina, lehiatzera zatozte, hau da Zirzart, eta zein gode zuen, jarriko zate hemen, Elena, Maialenekin, eta hemen Elizegi, gaur bakarrik. Nizurekin eta ziak nigoltu zen. Bai, zulak. Hain ere semenak potxolos. Nik normalen galdu iken dut eta. Bai, nik ere bai azken aldian. Bai, hori irabaziko dut. Ba, norbaitek irabazi behar du, azkenekoan empaten genon. Bai. Hasi aurretik, esan behar dut, Xabi Zukia gaur ez dago, baina honei rekau bat, txoko lan batu zizian. Eta esan zian, gaurkoan kasualitatez, Maialenek irabaziko balu, puntuak ez dula balio, liga hortan, zepea ez da. Ez irabazi Xabin kontra. Bueno, Xabik hori ezagatu, nik ikusiko dut. Bueno, irabazten saiatuko gara. Bueno. Ez zaigo axola. Gaur daukaguna da zuen arteko lehia. Eta hasiko gea, hortarako Rafaga, Zirza! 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 Numero bat! Oso ondo, lehenengo proba, ondo pasatzera gatoz, Elena. Bale. Irabazi merda eta ondo pasa. Lehenengo proba normalen galdera azkarrak egite ditugu, gaur berrikuntza bat ekarriet. Proba berri bat, ikusiko dugu zer moduz ateratzen dan. Taldetan hasiko zate, lehen da bizi Maialen Delena zuentzako da, jarriko dizuegu abesti bat. Abesti horren barruan daude 10 abesti sartuta. Osea, audio baten barruan 10 abesti sartu ditugu. Beraz, lehen da bizi entzun audio hori, eta gero galdetuko dizuet ze kanta entzun dituzuen. Aber, gogoratzen zeaten. Bale? Lehen da bizi entzun eta danuk isilik. Venga, sartu musika. Hori. Pinta de caracol bat. Dale, Macarena. Gertakin zu poli bat, behin asturia zen. Printzesa eder, printzipe guapo. Ola zainetan zehar sentitzen dudan bitartean. 10 abesti entzun dituzue, 30 segundutan. Nik 5 besterik ez dituzet. Bueno, 5ekin 5 puntu eramango dituzue. Bueno, ados. Abesti bakoitza puntu bat. Vale. Asi, venga. Elena, zertaz hori zezara zu? El caracol. Sopa de caracol. Sopa de caracol. Vale. La de la Macarena. Macarena. La de Dominique Nike. Dominique Nike. Iru. Elena. Gehiago? Bai. Ni begitara begira. Lau. Zuzegi. Kupela. Bost. Ei. Listo? Bai. 5 puntu zuentzat, nahi kondo, erantzuna pasako ditugu hemen oain azkar, erantzuna zean begitara begira, Sopa de caracol, Robert Louis, Macarena, Kupela, Hasta que salga el sol, Dominique, Asun Klakla, Printzesak eta Printzeak, eta datorrela gulegona. Oso ongi. Nik entzugabe neukan, ni beste adinekoan, naiz, eta entzuten du musika de los 80. Inberdi, hone pintan ditu, lehen da bizi, abestiak ezagutu eta gero kokora. Horrela erraz, karo. 10 bost asmatu dituzue, oso ondo. Orain, Elisegiren txanda da, jokua berdina da, Gauza berdina, jokua berdina. Beste 10 abesti desberdin, sartu eta gozatu.
Kantxa dentro. Zein da gure leloa. Nola egiten bezala, eskojonatzen. Hortxe, amarra besti jundia, Elizegi. A ver. Michael Jackson. Bai, horrekin hasi gea. Horri da persona ez da Unzana bestia. baitare. Bai, lasai. Ai, zeitza. Danza kuduro. Danza etxe, Ez, danza kuduro, ez. Ai, zeintzen bestea. Kupelana beste bat izan du da. Etxe hon. Bez, hori zer osoki. La mano arriba, cintura zona. Hori danza kuduro da, eta etxe hon. Zeintzen bat bestea. 2 puntu, Elizegi. Uri burua. Eskualtza deu beste baten? Mekano, Miguel Bosé. Ez, Imuntxo eta Beloki. Nola. Jon. Mekano ez da bestia, Mikel Jackson ez da bestia. Oie, kabezari, bi bakarrik. Zuek post eta La gofa, venga, etzan dantzako duro. Bueno, erantzunak zian. Black or White, Michael Jackson, Kompostelako Erromesa, Zirzar, El Txakatxa del Tren, Bozgorailuetatik, Lasai untzarena, Aiakui da, Txurri Merita Txiribiton, Corazón de Tango, La Gofadera eta Zintzilik, Olat Salvadorrena. Amaretik bi. Oso. Oso ongi. Hau hasi bakarra inda, Jon. Bai, hau bakarra inda, lehenko proba izan da. Oen, sartu behar dau mesedez, markagailua, zuek bost, eta zu bi. Bost eta bi, zuek aurretik. No problem. Oso ondo, orain zilarrezko galderen txanda da. Bagoaz, bigarren proba, Rafaga, Zirza! Vale, galdera hauek oso horrezak dira 3 puntu bakoitza. Lehenengo zuentza da, jarriko dugu argazki bat, eta asmatu behar dezue argazki hori, aktoren aurpegiak tapatu ditugu, asmatu behar dezue argazki hori irati filmekoa dan, edo beste film bat dan. Ados. Vale. Lehenengo argazkia sartu mesedez, Maialen eta Helenantzat, Argazki hau irati filmekoa da, bai edo ez? Ez. Ez dut uste. Ze eskubiko hori zein da bestela. Ni diot ez ez. Ez. Ez ez diozue. Ez. Erantzuna irati da edo ez, sartu mesedez? Bai! Keba errazki da hori. Bai! Nik ez ez esan. Nik ez teko, Uste nun Juego de Tronoseko azela. Horregatik ba, artia tapatuta ez dakigu irati den Juego de Tronos. Punta-puntako pelikula. Bai. Bigarrengo aukera Elizegi hauzurentza da. Venga ba. Galdera berdina da, Argazkia sartu, irati da, bai edo ez? Bai. Elizegi esan du baietz. Alda, sartu erantzuna? Ez. A la mierda. Gladiator da. Berdea tela da, baina. Ez baina berdea bai. Ez da gantzematen artegia tapatuta. 3. argazkia zuentzat, Maialen da Helena. Sartu argazkia. Hau. Ez du deus ikusten. Irati da... Ez du deus ikusten. Moniture gertu datu. Irati da bai edo ez? Nik diot... Oso ongi naiz. Nik diot... Ez. Armadura derama. Bai, eta espata luze batola. Armadura gramatik. Agian bai, bai ez esango dugu. A ber, denbora pasatzen ari da. Ez. Ez dut ondo ikusten gainera. Ez omen da irati. Ez da garbi. Erantzuna sartu? Ez. Oso ondo ez. Oso. The Lord of the Rings, El Señor de los Anillos. Bai. Ondo trono ez ez, The Lord of the Rings. Ongi aginuk, ez da? Bai, nahiko ondo, Elizegi. Eta azkeneko hau 3 puntu batik zuretza da, Venga, ba. Sartu mesedez. Irati da bai edo ez? Bazegoen apez bat horrela jentzita, Pentsatzen, no? Ez! Ez da irati. Erantzuna sartu? Bai. Bai! Ramon Agirre da! Ramon Agirre. Bueno, venga, gero arte. Bai, Elizegi ez du bakarra asmatu 0 puntu. Zuek asmatu dituzue 3 puntuko bat, 3 puntu. Markailo beraz... Zortzi eta bi! Oso bi! Ez, azkeneko proba, azkeneko proba dago hemen. Pagoaz, Rafaga, Zirza! Zirza! Mugero bat!
Hementxe urrezko galdera. A ber, galdera honek 5 puntu balio ditu, 6 puntuko aldia daukazue. 10 balio ditu galdera. Ez, 5 puntu balio ditu. Kontua da, asmatze badezue, 5 puntu irabazte gala, ez da asmatzen 5 puntu galdu. Segunda estrategia erabiltzen dezuen, akaso oaindikan galdu dezakezue. Bai, oso urduri nago. Hau da artxiboaren galdera da, eskuak atzean. Nik galdera botako dut, gero A beta C 3 aukera, eta bat bi eta 3 esandakoan lehenago ez. Bat bi eta 3 esandakoan pulsadore eman. Bai. Baki, bale. Zer egin behar du, zapaldu bali badakigu? Bai, bat bi eta 3 esandakoan. Nik esandakoan, Bale. Lehen da bizi galdera. Bale. 1981an Atarrabian antolatu zen Nafarroa oinez. Eta bertan antolakuntzan aritu zen Elena Uriz. Bai. Euskal Telebistak elkarrizketa bat egin zion, 81an, Elenari. Galdera da, 81an garai hartan elkarrizketa honetan zein koloretakoa zen mikrofonuaren gaineko esponja hori. Mikrofonua ze koloretakoa zen. A, urdina, B, beltza, edo C, gorria. Eman ingo diote. Bat, bi, eta 3. Elizegi, nola funtziona duen, Funtziona. Zik eman aldion? Bai, erantzuna behar dugu. Urdina beltza edo gorrilla esan, 81ko elkarrizketa ontarako mikrofonoa. Beltza, B. Beltza. Dudakineo? Bai. Urdina betikoa da, eta pentsatzen dut hasieran igual beltza izango zela. Gorria, Euskal Irrati eta horrelako erabiltzen dituzte, B, beltza, B. Ikusiko dugu. Zuek ere adi, ikusiko deulako Elizegik asmatu duen bai edo ez, eta baita ere ikusiko deulako Elena 1981an, ja duela 30 urte baino gehiago. Begira, ikusi. Porque ha habido mucha gente que ha trabajado, que estamos trabajando. Las cosas están ultimadas prácticamente. Va a haber mucho espectáculo, mucha animación y muchas ganas de vivir una fiesta del euskera. Baina normalana behi izatea zen. Baina, zezan, ez da asmatu Elizegi, irudiekin txundituta gatuza, Elena. Zer esaten duzu, geratu nahiz flipatzen. Flipatuta. Gaztea izan nintzelako gara batean. Saria jo. Asmatu egin dezu, nola gatu da, 5 puntu gutxokin Elizegi, -3 eta 8. Gurea da, irabazia zuen. -3. Zuentzako saria eta gaurko kasuan Elenarentzako saria da, zirtzarteko taza polita. Ez dute zerrazmatu, maindia. Ez dute zerrazmatu. Nerekin txoio dakazu, Elena. Bai, nerekin medikoan irabaziko. Eskerrik asko benetan bisitagatik, gogoratuko dugu Irati pelikula zinetan dagoela, eta Luxa ikusi nahi baldin baduzue, bertan duzuela, Elena Urizek gorpuzuta. Mila esker bisitagatik. Bueno, zuei inbitatzagatik. Hau bat dute, urrengo arte, eskerrik asko benetan. Aio, gerarte. Bueno, eta bagoaz orain, beste aldera, bueno, bagoaz ez, zehazki banoa, beste aldera, baina begira, hemen bai daukagula konpainia. Ariz Gamboa, arratsaldeon! Arratsaldeon, Maialen eta Xabier esan beharko nuke, baina ikusten dudanez, edo hobe esan da, entzuten dudanez, bakarrik zaitugu gaur, ez? Bai, medikamenturik onena eman diogu, Bidalik esan duen bezala, atxedena. Ona, hori ere behar izaten da, eta zuek ere behar izaten duzue, ean eri ere iristen zaidan pixka bat. Aritz, zer erakutsi behar diguzu gaurko bideoan, artilezko koltsoiak? Bai, artilezko koltsoiak, bereziki Lurde Sukuntzak Baraibarren berreskuratutako artilezko koltsoi bat erakusiko digu, ze garrantzitsua izan zen gure baserrietan duela ez hainbeste, artilea eta bereziki artilezko koltsoiak ikusi zazue. Lurde Sukuntza naiz, Baraibarren gaude, Artola etxean, eta topatu nun artilezko koltsobe bat, komentatuko dizuet nola prestatu duten eta oso kariño handiz moldatu duten. Artilezko koltsoiaz hitz egingo dugula, eta zergatik artilezkoak eta ze garrantzi zuten hauek baserrian. Garai hartan oso garrantzitsua zen, ze ikusten zen baserrian ze ahalmen ekonomikoa mugitzen ziren.
Orduan, gehiago eta gehiago koltxobeak izan etxe batean, ikusten zen ekonomikoki hobekiko zeudela. Artzai baten soldata, ordaindu egiten zen artaldearen artile hori salduta, eta zen urtebeteko soldata osoa. Gero aparte, egiten zen artile horrekin lana, galtzerdia, txalekoak, eozin gauz egiten zena, hori beti landu egiten zen ekonomian eta nabaritu egiten zen ere. Artzaintza garai batean artile gintzari lotuta zegoen aktibidade bat zen, eta bereziki koltsoi gintzara bideratuta, ezta? Bai, ze artaldeak ia baserri guzietan izaten ziren, orduan artaldeek hile hori ematen zuena, norabatera bideratu inbertzen, eta koltxobeak egiten zuten oso ongi. Zuk koltsoi bat aurkitu zenuen, eta ura eraberritu. Kontatuko diguzu pausoz pauso nola egingo genuken koltsoi bat? Bueno, nik koltxobe hau topatu nun ganbaran, urtek eta urtek hortzegoan, denbora hartu nun, eta hasi nintzen pixka bat askatzen kosturak. Ez nekin zer topatu behar nun barruan, eta sorpresa handia hartu nun, ze hile hori ateatzekoan ikusi nun etzegoala bat ere ondatuta. Eta animatu nintzen, hori pixka bat dena berriz ateatzea dena, garbitu nun manjarea, linozkoa dena, atera nun dena eguzkitara, arrotu nuen berriz artilea eguzkitan, eta hasi nintzen beste prozesu bat, berriro dena barrura sartzea eta ikusteko nola gelditzen zen. Eta sorpresa handia hartu nun, ze zoragarria gelditzen da. Da koltxobe bat oso ona. Koltxobeak dauke leku bat bakarra hortik sartzeko artilea. Orduan, egin behar dena pixkeka dena arrotuta dagoenean, saiatu ongi dena leku berdinetan ongi zabaltzen, bai? Eta zabaltzen dena oso konsistentea gelditzen dena, orduan sartu behar dela, dauzkeia fundak jarrita inda txulo batzuk, orduan hor josi iten da ez mugitzeko barrengo artilea, sujeto gelditzeko. Garbi dago gaur egun koltsoi sintetikoak baliatzen direla, baina hainbeste urtez artilezko koltsoi batek iraun balin badu, bere birtuteak edukiko ditu, ez? Zer eskaintzen digu koltsoi honek? Koltsobe hoik beti izan du die beroak. Osea, sensazioa beti ematen du artilek beroana. Zure korputza amoldatu iten da koltsobera. Orduan, beti topatzen duzu txoko bat, oso gustora zaudena koltsobean. Orduan, oso interesgarria da ere, ikustea, deskansua ere oso ona izaten dela. Baserriko bizitzan lana bezain garrantzitsua izan da atsedena. Eta atseden hori modu egokienean egiteko, artilez egindako koltsoi goxoak, epeltasuna eta goxotasuna eskainiz. Eutsi herriari eta lotu lurrari. Aritz, pentsa gaur egun zertarako erabiltzen den artilea gutxi gora bera, eta garai batean ze aberastasuna zen. Bai, artzainon aktibidade nagusia hain zuzen ere artileari lotuta izaten zen, eta ekonomikoki irtenbidea artileak ematen zion artzaiari. Gazta etxerako izaten zen, eta arkumeak, inguruko errentak eta ordaintzeko modu, zuzeneko bat izaten zuten. Gaur egun hori asko aldatu da, baina artilearen balioa ez da galdu. Kontua da, balio hori ikusteko gai garen edo ez. Eta uste dut Lurdesek erakutsi diguna da, zertan daukan artileak balioa, eta adibidez koltsoi gintzan zertan zeukan balioa, eta gian hortik ikasi, eta gaur egun ere balio horri eutxi eta irtenbide batzuk bilatzea dagokigu. Badakizu eguk ongarria egiteko erabiltzen dugula artilea, baino seguraski irtenbide gehiago eman beharko genizkiokeela.
Aritz Gamboa, eskerrik asko gaur ere gurekin izatearren eta asteak gurekin astearren eta badakizue, bihar berriz ere hortxe nahi zaitugu Estrabitik zuzena, mila esker eta ongi izan, ongi bukatu eguna. Eta zuek ere ongi bukatu eguna, baina ez aztu bihar bueltan garela lehendabiziko orduan. Korapiloak alkoholismoari buruz hitz egingo dugu eta ondoren duatloiko irabazlea etorriko zaigu Eneko Saralegi txapeldun handi baten saioa, beraz biharko hori guztia bihar, orain eguraldia bibago eta biba zuek!